Lehen zati honetan, proiektuek finantzaketan noiz behar duten eta finantzaketa hori lortzeko nola egin dezaketen azalduko dugu. Lehenik eta behin, bereizi egin behar dugu ekintzailetzaren bizitzako zein honetan behar den finantzaketa. Oso une ohikoa hasiera izaten da. Jarduera berri batekin hasten garenean, normalean diru sarrerak ez dira azkar etortzen, pixka bat aurrera gotortzen dira, aldiz hasierako gastuak eta inbertsioak hasieran egin behar dira. Horrek asko zentzu handiagoa du industriarekin oso lotuta dauden inbertsioak edo jarduerak direnean. Instalazioetan, lurretan, fabriketan eta barretan diru kopuru handiak inbertitu behar diren ekoizpenak direnean. Hori izango litzateke lehen zatia eta garrantzitsuena. Gero, beste une batzuetan, enpresak ere finantzaketa behar izaten du. Eta diru zaintza nolabaiteko desorekak izaten dira. Hau da, diru sarrerak ez datoz beti bat gastuen partidekin. Eta horrek batzuetan nolabaiteko tentsioa sortzen du. Tentsio horiek ere finantzatu daitezke eta oso gomendagarria da hori egitea. Azkenik, ekintzailetza proiektuetarako eta hazkunde edo dibertsifikazio unetarako dirua erakartzeko une garrantzitsua ere izaten da. Gure proiektua etorkizunean hasi behar dela edo beste negozio arlo batzuetan dibertsifikatu behar dela pentsatzen dugunean, normalean une horretan finantzaketa edo inbertsioa ere behar izaten da gure enpresak izango dituen erronka berriei aurre egiteko, beharrezkoak diren gastuei aurre egiteko. Inbertitzaile bat finantzaketa hori lortzeko aukera bat da, baina ez bakarra. Kapitulu honetan, enpresak finantzatzeko dituzten aukerak ikusiko ditugu. Gure enpresetan, gure ekintzailetza proiektuak finantzatzeko lehen modu bat diru laguntzak, dohaintzak edo itzuli beharrik gabeko ekarpenak dira. Horiek lehen abantaila bat dute, itzuli behar ez diren ekarpen ekonomikoak edo monetarioak dira. Hala ere, normalean, nahiko kontraprestazio izaten dituzte administrazio mailan. Nahiko gaikarriak dira eskatzeko egin behar diren dokumentazio guztiak eta gero justifikatu egin behar dira. Dokumentu asko bete behar dira eta beste desabantaila batzuk ere badaude dirun laguntzen gaia kontuan hartzerakoan. Horietako bat da, gauza bat dela diru laguntza ematea eta beste gauza bat dirua jasotzen duzunean. Normalean gastua egin ondoren kobratzen dira diru laguntzak, hau da, faktura egin eta gero. Beraz, diru laguntzak lagungarriak izan daitezke, baina ez dira berme ona zentzu hortan. Finantzazioa beharko dugu diru laguntza lortu aurreko gastu horiei aurre egin ahal izateko. Diru laguntza bat eskatzea interesatzen zaigun pentsatzerako orduan, kontuan hartu beharreko beste alderdi garrantzitsua da ez direla beti gure beharretara egokitzen. Batzuetan diru laguntzak alderdi batzuk finantzatzera bideratuta daude, hala nola inbertsioak, baina ez da osoikoa enpresa baten gastu arruntetara egoitzen diren diru laguntzak aurkitzea. Beraz, ondo begiratu behar da, ea beretan interesatzen zaigun batzuetan ez direlako kontzeptuetara egokitzen. Eta azken alderdi garrantzitsua epei buruzko alderdi hori da. Diru laguntzek bete beharreko epe batzuk izaten dituzte, beraz oso kontuan hartu behar dira. Batzuetan ez direlako gure beharretara egokitzen. Diru laguntzak ematen dituzten erakundeak toki mailakoak dira, hala nola udalak, aldundiak eta gobernuak. Gure esperientziatatik abiatuta diru laguntza eskatzen diozun administrazioa zenbat eta hurbilago egon, orduan eta errazagoa da hori lortzea. Komunikazio mailan asko errazagoa da eta esan daiteke ekintzaileak nola funtzionatzen duen edo ondo ulertzeko gaitasun handiagoa dela. Estatu edo Europa mailan lortzen saiatzen bagara, gaia pixka bat gehiago zailtzen da eta askotan komeni da adituengana jotzea diru laguntza konplexuago hauei aurre egiteko. Bide batez, komentatzen dizuet diru laguntzaren bat behar baldin baduzue azirekin harremanetan jartzea gomendatzen dizuegula edo bestela honekinen webgunean ere informazio asko aurkitu dezakezue. Gure ekintzailetza proiektuak finantzatzeko bigarren modu bat besteren finantzaketa da. Finantzaketa hori bankuek, aurrezki kutxek edota finantza erakundeek finantzatu dezakete, baina administrazioek ere bai, izan ere kreditu lerroak badituzte. Edozein kasutan, kontuan izan behar dugu diru hori interes batzuekin itzuli behar dela. Zein dira besteren finantzaketa negoziatzerakoan kontuan hartu behar ditugun funtsezko alderdiak?
Lehenik eta behin eskatuko dugun zenbatekoaz gain, puntu garrantzitsu bat interes puntua da. Euriborrari erreferentzia egiten diona. Beraz, jakin behar dugu interesak aldatu egin daitezkela Euriborraren aldaketaren arabera. Bigarren alderdi garrantzitsu bat epea da. Jakina zenbat eta luzeagoa izan bilakaera epea, orduan eta txikiagoa izango dela ordaindu beharreko kontua. Beraz, errazagoa izango zaigu ordainketa horiei aurre egitea, gure proiektuaren bizitzen zehar. Hirugarren puntu garrantzitsu bat gabealde urteak dira. Hauek dira interesak bakarrik ordaindu behar ditugun urteak edo epeak. Eta ez dugu kapital itzulpenik egiten. Hori dela eta hilabete edo urte horietan ordaindu beharreko zenbatekoa askoz txikiagoa da. Eta horrek izugarri errazten du jarduera. Izan ere, normalean lehen urte horietan izaten da diru sarrera gutxien eta zailagoa izaten da ordainketa horiei aurre egitea. Beraz, nahiko interesgarria da gure kreditu lerroak lortzeko orduan ahalik eta gabezia handiena negoziatzea. Besteren finantzaketaren gaia kontuan hartzeko beste alderdi garrantzitsu bat bermeak dira. Normalean bankuek enpresaren bermeak eskatu dituzte, baina batzuetan ekintzailearen berme pertsonalak ere eskatzen dituzte. Eta hor ere esan dezagun horrelako egoerak saihesten saiatzea dela gure gomendioa. Askotan gure ondare pertsonala arriskuan jartzen baitugu kreditu bat ordaindu ahal izateko. Beraz, ez da aholku ona banku finantzaketa bat eskatzerakoan berme pertsonal bat sinatzea. Nire ekintzailetza proiekturako finantzaketa lortzeko hirugarren aukera bat inbertitzaileak izan daitezke. Hala nola, Business Angels bezalako inbertitzaile pribatuak eta edo inbertsio funtsak. Administrazioak ere bere inbertsio funtsak izaten ditu ekintzaile ekintzailitza proiektuetan inbertitzeko. Alternatiba ona da finantzaketa lortzeko, baina ez ezagun ahaztu edozein inbertitzaile zure ekintzailetza proiektuko bazkide bihurtzen dela azken finean, eta beraz ehunean bermatuta dagoela bere bazkide izaera hori. Gainera badu beste desabantailaren bat ere, normalean bere erakarpenak egiten dituenean konpentsazio ekonomiko bat eskatuko du. Eta hori finantza erakunde batek eraman dezaken interes tasak baino handiagoa izaten da. Baita ere, garrantzitsua da kontuan izatea bazkide inbertitzaile batek normalean konpromezu jakin bat eskatuko duela, ez bakarrik proiektuaren bizitzan zehar informazioa jasotzea. Askotan, inbertitzaileek haiek eska dezakete kontseiluaren bat izatea, eta azkenik kontuan izan behar da inbertitzaileek nolabaiteko konpromezua eskatzen diola ekintzaileari, hau epe ertain edo luzean geratzea, adibidez. Honek ere badu nolabaiteko logika, hau da, inbertitzaile batek dirua emango badio ekintzailetza proiektu bati, normalena da bere dirua denbora batez zainduta egongo dela eta ahalik eta errentagarritasun handiena lortzen saiatuko dela bermatzea. Gure enpresan inbertitzaile bat sartzeko azken alderdi interesgarri edo garrantzitsu bat da, inbertitzaileak ere konpainiaren erabaki garrantzitsu batzuetan parte hartu nahi izango duela. Beraz, kontuan izan dezagun hori gerta daitekela eta inbertitzaileak beste pilula batean itzengo dugun bazkideen itunaren bidez gure enpresaren erabaki askotan parte hartu nahi izango duela. Orain arte ikusi ditugun ekintzailetza proiektuetarako finantzaketa lortzeko alternatibak tradizionalak izan dira. Baina ez ezagun ahaztu beste batzuk ere badaudela. Azkenaldian gehien erabiltzen den alternatiba bat crowdfundinga da. Hemen ez dugu ahaztu behar crowdfundingeko 3 plataforma mota daudela. Saritzekoa, Equityren crowdfundinga eta Maileguaren crowdfundinga. Ziur aski beste pilularen batean hitz egingo dugu honi buruz, baina esan dezagun crowdfunding plataformak elementu interesgarri bihurtzen ari direla gure proiektuak finantziatzeko orduan. Beste aukera bat beste oroaren bidez egitea izango litzateke, hau da. Funtzionatzen hasteko enpresa askok azkar fakturatu dezaketen bezeroentzako lanak egiten hasten dira,
eta horri esker lehen diru sarrerak izaten dituzte. Eta horri esker hurrengo hazkunde fasei sendotasun ekonomiko handiago batekin aldiete aurre egin. Guretzat parte interesgarria edo garrantzitsua da bezeroen bidez finantzatzea, izan ere finantzatzea ez ezik merkatua testatzea ere ahalbidetzen dizu. Zure produktuek edo zerbitzuek saldu nahi dituzun merkatuan benetan zentzurik duten ikusteko. Amaitzeko, gure ekintzailetza proiekturako behar duguna inbertitzaile bat den erabaki behar dugu. Nire ustez lehenago ikusi ditugun beste finantzaketa moduak, ala nola, banku finantzaketa edo diru laguntzak nahiko aurreratuta baditugu, inbertitzaile bat bilatzea alternatiba ona izan daiteke. Gure ekintzailetza proiektua finantzatzeko. Are gehiago gure negoziorako ezagutza edo kontaktu baliotsuak eman ahal badizkigu. Gainera, proiektuaren bizitza osoan gurekin egongo den pertsona horrek irizpide jakin bat badu, administrazio kontseiluaren bidez ahalik eta erabaki onak hartzen aldigu lagundu. Kasu horretan, uste dugu ideia ona izan daitekeela inbertsore bat sartzea gure ekintzailetza proiektuan.